Pasan urtean ere parte hartu genuen emakunderen foroan, eta, bueno, aurten ere parte hartzen dugu autobusarekin, eta argazki lehiaketa bat egingo dugu eskolan, eta, bueno, Pampin sexisten kanpaina bat edo abenduan. Eta, bueno, nahiko programa parte hartuko dugu ere bai, eta beldur barik programan parte hartuko dugu aurten ere bai. Berdintasuneko arduraduna naizela bertan, irakaslea, eta, bueno, horretan gaude, geroz eta lan gehiago egiten arlo horretan.